zari gozea da. Gu bai. Gustora gauz, baina ja horreke krikirri azte da hasi egiten. Zuekin hemen egoten gara. Bueno, badakizue. Ni beti izaten dut gauza bera. Siberutarrak oso poetikoak direla eta gauzak esateko olako poesia lirismo handia dauki eta bizkaitarra gara zuzenagoak eta bortitzagoak. Eurek esaten dute baratze bat nahi doizut egin. Guk esango genuke hortura eraman nahi zaitut.